Bueno, arratsaldeon gaur, gure azken saioan, hemen bildu gara, berriako kirol kazetariekin, Julen Etxeberriarekin eta Unai Zubeldiarekin. Eta beraiekin ba, analisi txiki bat egingo dugu, ba, Riok eman duena, eta batez be izango duguna izpide da Euskal Kirolarien jarduna. Bueno, esateko guk hasiera batean, programa zizenan, egun horietan egin genuen analisi txiki bat, eta zu Julen horra ipatu zenuen Euskal Kirolariek aukerak izango zituztela batez ere piraguako probetan dominaren bat edo beste lortzeko hor, urruti esari bili, zure kinieletan urruti esari bili. Bai, bueno, oza, Olimpiak jokote egitxe aurretik ikusitako emaitzak eta normalena zen pigabuz monedotia dominen bat, bai munduko kopako emaitzen gatik, bai kopako txapeketan gatik, oza, normalena zen dominen bat egotegotan pigabuz moan zeuden auke asko, bai maianen txorra, bai hande gelosegi azkenen maialen txorrote gatasun, hande gelosegi diploma egazizun, sortzigarren postun bukatuzun, baina eslaloma behak esatute, oso zaila, egun baten altzale lengua izan, maialen bai justu zaikatu zen bai fenarek ditakako, ozak, azkenen behaiek esatute, oso zaila da, egun baten aldezu egun hona eukizun bezala finalen, dena ondo atatzea, egun txak bat, pues pasatzen zaizu eta ordun dena gabe gelditzen za, baina printzipioz aukera gehien hori ez zeuden bi pigabismoko bi hori ez, eta azkenen bat bete da, eta jo gertu egon dira batzu, gertuena Jonathan Gaztua bieho gelditu zen laugarren, hori bai, bueno, aukera batzu bazitu ne bai, baina bueno, azkenen laugarren postuakin gelditu da. Hori da, eta hori, ez aipatu nahi nuen, ez da bakarrik izan momentu historiko hori, urrezko domina hori, gainontzian una Euskal Kirolarien parte hartzea zelako izan da, balorazio txiki bat etxeko. Balorazioa ona, oso ona da. Urre bat tartean dagoenean balorazioa beti izan behar du ona. Aurreti balorazioak egin genituenean zer lortu daiteken, horra aipatzen ziren 0, 1, 2, bitik gora etzen aipatzen eta bat lortu da. Bat lortu da eta Julenek komentatu duen bezala Castrovejoren azkenean 2-3 segunduko kontua izan zen. Chris Froome etzion ilusio handirik egingo brontze horrek, Castrovejori handia egingo zion, baina bueno, Castrovejorenak alde egin zuen 2-3 segundogatik. Izagirrek 8. postua diploma hori, 11 diploma izan direla uste dut azkenean, Inigo Peñaren 5. postua, ba, izan zitekeen eskubaloian eskura zeukaten finalerdia adibidez Espainiako selekzioko emakumezkoek, kanpoan gelitu ziren Frantziak azkenean egurra eman zielako azkeneko minutuetan. Bueno, izan zitekeen hobea, baina urre bat tartean dagoenean oso oso ona da eta balorazioa ba horrekin gelditzen da. Eta Julen, zuk ez dakit utxuneri somatu duzun horan Euskal Kirolarien faltaren bat proba zehatzen batian? Aurreko urteetakin, aurreko olimpiadetakin konparatuta beti, normalen belan adibidez beti, Euskal Kirolari beti ondu dira, gehien bat Iker Martinez eta Xavi Fernandez, horren gon ez bat ez bestia ez dira hon, gero bai egon dira, normalen atletismo hon egon dira, Mikel Oyarzabalen kasu bada hor, Nagoa Agirrena bai egon izan du da olimpiadetan, hor badaude batzuk normalen egon dianak eta horren dianak ez dira egon, baina bueno, gero bai egia esan egon dira asko lehen etzeuenak eta horren egon dira, adibidez zazpiko errukbin azkenan iaia dozena erditi baino gora egon du dira, eskualoian ebai dozena erdi egon du dira, azkenen osa, batzu falta dira, baina, bueno, azkenen ogeita mazazpi Euskal Kirolari jundia, eta numeru ba oso ondia da. Bai, eta, bueno, Euskal Kirolariak pixka eta parte utzita, orokorrean Rio 2006 izan da. Olimpiar jokoak, balorazio positibua, maila hone egon da, errekor batzuk eta utxi dira. Bildurra bat zegoen, ez, Riorekin azkenean zegoen bildurra segurtasunarena, zegoen bildurra zikinkeriarena, zegoen bildurra handia zegoen, dopinarena beti egoten dira. Eta kirol maian ikuste dut oso onak izan dira, deno gelituko gara, ba, Usain Boltek egin duenakin berriz ere, hiru berriz ere, 9 dira ja jarraian, ba, ikaragarria da, atletismoan Thompsonek ere lortu du abiadura nagusitzea, Mofara hor dago, deno gelituko gara igeriketan ba, Felsek egin duenarekin, baina Katilekiren erakustaldiak ere kristonak izan dira, batek 5 urreta zilar bat, beste 4 urreta zilar bat, pistan ere ba, horre Laura Trotena ikaragarria izaten ari da, eta hontan ere lortu ditu urre horiek. Horiekin gelituko gara, Simon Bailesena ere, zer esanik ez, nahiz da gutxe egin zuen, eta horrekin gelitu ginen, brontzezko domina lortu zuen, eta ematen du gutxe egin zuela. Izarrak egon dira, marka oso oso onak egon dira, estatuatuetako saskibaloi selekzioak, esan behar da, beti gizonezko iberatzen diegu, baina emakumezkoek ere oso oso errez lortu dute urrea. Ikuskizuna izan da, oso maila ona egon da kirol askotan,
eta gero ba izkutuan gelditzen diren kirol hoiek, ezta? Lau urtez behin gogoratzen gera hoiek, izenak ez ditu gogoratuko, baina bueno, momentu txiki askorekin geldituko gara ta. Zu Julen, zu ze momentukin geratuko zinak hola Olimpiar joko hauetan? Ba, printzipioz, mai, alde batetik Michael Phelpsek indakoa eta bestetik Usain Boltenak, azkenen behai dia izarretako Olimpiar joko hauetako izarra behai egizan duia, bai atletismon eta ego, bueno, Simon Biles zenai bai, azkenen iru dia gimnasia igeik eta atletismoa izaten dira normalen Olimpiar jokotako kigol nagusiak eta horrengo egon duia. Kirol bakoitzen izak bat egon du da, Bolt atletismon, igeiketan Phelps, nahiz eta hori bai ledekin figura bai egon, eta ego bestetik gimnasian adibidez, pues, Simon Bilesena berri gai bai, oza, lau urrezko domile gazitu, brontze bat, eta urren urtetan gaina, seguramente hola segituko gula. Eta zu nahi, pixka memoria fresko daukagu, baina hemendik igual urte batzutara, zerekin gogoratuko zara, ze irudi, ze bitxikeri, zozer berezia? Bai, ni uste, hasierako ekitaldiekin beti gogoratzen gara, baina ariketa eginda Londreskoekin zerekin gogoratzen gara, ma bueno, hasierako ekitaldiarekin gogoratzen naiz. Eta nik uste Riokoarekin ere, ba bueno, berezia izan zen, polita izan zen, eta hasierako ekitaldiarekin bai, eta gero aipatu ditugunak. Gogoratuko gara Phelpsen azkeneko urre hoiekin, bost urre hoiekin, erretiroaren urtean, nik uste Phelpsekin gogoratuko garela, gogoratuko gara Boltekin baita ere, eta Bilesekin. Gu, Euskaldun bezala, Maialen Txorrotekin ere gogoratuko gara, gogoratuko gara Castro Viejorekin, aipatu ditugun horiekin ez, baina, bueno, ba, Txorrotekin bai, eta gero, ba, Bolt, Phelps, bi horiekin nik uste dut gogoratuko gara. Hori da, ez, bueno, zeo zer bada ez, izarra handi horien artean, Maialen Txorroten izena gogoratzea, handi izan bada. Ba, bueno, ba, mi esker, gurekin izateagatik, analizi txiki hau egiteagatik, ze bere segia esan behar dugu, analizi bat bidali behar zigutela, Imanol Magrok eta nego iztegeriak Copacabanatik, baina antza denez, azken momentuan esan digute, bereak ezin izan dutela, eta bideo hau sartzeko esan digute lasaitzeko bere familia eta lagunak, antza denez ondo omen daude. Beraz, bideo honetxekin uste zaituztegu, tamil esker.